Baldintza zaiak genituenak, okerrera doazenak. Orduta erdi zirenekoak, utxera pasa direnak. Ate batekin nahikoaz bazen, orain preso dauzkate bik. Senide ontzat ez da gaur egun, berri honik jasotzerik. Aititen eba ama alaba, laguna oroitzen zutaz. Kabinadun telefono hitzak, muxuz trukatzeko irrikaz. Aita besarkatu nahi nuentan, kobitak kendu ditozen. Etxetik hurbilago baleuden, desberdina izango zen.